Atzo gauza askota zaritu ginen, eta behin baino gehiagotan atera zen ingurune digitalaren ideia, mundua, errealitatea, beldurrak, ezkak. Gaurko saioan hortaz arituko gara desente, hainbat aditurekin, eta hoietatik lehendabizikoa daukagun Josu Astiria, Elhuyar Fundazioko Orai NLP teknologiatik dator bera. Urte asko daramatza euskalgintzari lotutako proiektuak kudeatzen, eta urte asko baita ere hizkuntz teknologiekin lotuta azken boladan. Eta, bueno, uste dut, berak esango duena, nik esango dudana, baina askoz interesgarriagoa dela, beraz. Bueno, ba, egunon denoi, eta, bueno, eskarrik asko kontseiluari eta Eusko Jaurlaritzari gonbidapen hau eskaintzagatik eta emateagatik. Idurrek esan du ingurune digitala izango dela gai nagusia, eta nik zehazki adimen artifiziala hitz egingo dizuet, hasiera batean behintzat, eta adimen artifizialak une honetan bazen olako eraldaketak eta ba, esan bezala hori, adimen artifizialaz hitz egingo dizuet, eta adimen artifizialak ingurune digitalean eta ez bakarrik gure gizartean ekarriko dituen eraldaketen inguruan, eta baita ere ba, gure gizarte interakzio eta sozializatzeko moduetan, ez? Horrek ba, euskararen erabileran eta euskararekiko jarreretan ba, eragin zuzena duelako. Adimena, adimen artifiziala behintzat zer den, behintzat kontzeptu nagusi batzuk, ez? Adimen artifiziala nolabait disiplina zientifiko-teknologiko bada, eta saiatzen da gure giza adimena eta gure giza gaitasunak, kognitiboak, imitatzen. Bai? Hori bere helburu nagusia, eta ez... Adimen artifizialak hizkuntzan bi prozesu egiten ditu, eramaten ditu aurrera, bat, hizkuntzaren ulermena eta hizkuntzaren sorkuntza. Eta erdien egon litzateke konputazioa. Bai? Bilaketa sistemak, informazioa erauzketa egiten duten ara hizkuntza ulertu. Eta itzulpen automatikoko bestelako sistemak ba, ulertu eta sortu. Eta horren GPT-a bezalako sistemek batez ere sorkuntzan izan dute eragin handia. Bai? Testu txiki batekin, galdera batekin, ba, testu asko sortzeko gaitasun ikaragarria dute. Eta horrek ekarri du eraldaketa handi bat. Orain arte, hizkuntzen prozesamen automatikoan bi estrategia izan dira nagusi. Batetik hurbilpen simbolikoa, hau da makinei hizkuntza bere irakasten zitzaien, hau da hiztegiak, sintesia, gramatika, eta makinak jasotako hori ikasten zuen eta kito. Horrek suposatzen zuen kostu izugarria eta kalitate aldetik, ba, batez ere ba, baliabide urriko hizkuntzetan ba, emaitzak ez ziren anainak, ez da? Hori izan da estrategia nagusia ba, urte askotan. Eta ondoren, beste estrategia bat etorri da, eta izan da ikasketa automatikoa. Oda, makinek ja etzai erakatsi behar, baizik eta adibideak eman behar zaizki. Eta adibide horietatik ikasten dute. Eta ez soili adibideetatik, baizik eta antzekoak diren esamoldeetatik eta adibideetatik ere eratortzeko gai dira. Bai? Ikasi egiten dute hizkuntza sortzen, simulazio hori egiten. Zergatik etorri da aldaketa hori guztia, ba, geroz eta testu masa handiagoak ditugulako interneten, ingurune digitalaren pisuagatik. Sare neuronalak prozesatzeko makinak eta konputazio almen izugarria dugulako gaur egun, batez ere teknologika handiek, eta big tech indartsuak eta atzetik dituzen estatuak ba, oso indartsu sartu direlako. Ez? Eta nola dago euskara lorretan? Ba, esango genuke, ez dagoela gaizki, edo orain arte behintzat ba oso posizio honean egon garela, ez ingelesa eta gaztelaniaren tamainan, baina bai, estatu
nolabait estatu babesa ez duten hizkuntza asko baino beto eta bueno, estatu babesa duten hizkuntza txiki askoren pareko ere esango genuke, ez? Eta badaukagu esango nuke aukera on bat, ba Euskal Herrian badolako euskal ekosistema teknologiko potente bat alor honetan ikertzen ari den, ezta? Euskalgintzak hortan ba badauka, bueno, ba abantaila bat edo behintzat zortea. Hau izango litzateke nolabait egin den azkeneko azterketa hizkuntza teknologietan hizkuntza desberdinak nola dauden eta bueno, ba orgorrez markatuta daukazue euskararen egoera eta bueno, ba Esloveniaren da Kroaziararen antzera hongo litzateke. Hemen daude hizkuntza gehienak nahiko pareko, ikusten dizuen nagusi, ba ingelesa, alemana, espainiera, baina bueno, ezin esan ba erabat gaizki gaudenik. Orain aldiz ze etorri da? Esan dugu estrategia simbolikoa, ikasketa automatikoa eta paradigma berri bat, ez? Eta da hizkuntza eredu neuronal erraldoien garaian gaude, bai? Sistema hauek testu volumen ikaregarri batekin entrenatzen dira, aurre entrenatzen dira, eta hizkuntzaren ezaugarri xe-xe-xe-xeak eta ezagutza orokor bat barneratzeko gai dira, bai? Testu milioika testu masa dituzte, horiek simulatzeko milioika parametro eta hizkuntza beraren ezagutza barneratzen dute oso modu xehean. Ondoren beste estrategia batzuekin, ba fine tuninga edo errefortzu bidezko ikasketa eta bar, ataza konkretuak egiteko entrenatu egiten dira, bai? Eta orduan emaitzak ikaragarri onak dira. GPT-ak, ChatGPT-ak atzetik hau guztia dauka. Segurlako testu masarraldoiak eta gainera estrategia zehatzak ataza konkretuetan hizkuntza sortzeko ataza konkretuetan ba gaitasun ikaragarriak ematen dizkiotenak. Eta horrek ekarri du benetako iraultza momentu honetan. Eta paradigma honetan gaude momentu honetan. Bai? Aurreko guztiak atzean utzi du, horrek ez du esan nahi aurrekoak ez du nik balio, ze itzulpen automatikoko sistemetan eta barra aurrekoak oraindik emaitza oso onak ematen ditu, baina honek hizkuntza sortzeko almen ikaragarriak eman dizkiete makinei. Erabilera ugariak izan daitezke, denok probatuko zen dituzten ChatGPT antzekoak, ba, idazketa laguntzaileak, estilo aldatzeko gai dira, zuzentzaile gramatikala, hitz bat eman eta testu bat egin, bueno, milaka eta milaka ekintza aurrera emateko gai dira sistema hauek. Baina, alborapenak ere badauzkate, noski, bai? Batez ere, ba, hizkuntza hegemonikoekin elikatuta daudelako, esan dugu ere ezagutza bat barneratzen dutela, ez bakarrik hizkuntza gaitasuna, baina mundua ulertzeko modu bat ere barneratzen dute. Orduan segun ze testuekin entrenatuta dagoen, ba emaitza batzuk emango dizkizu edo beste batzuk. Eta, bueno, genero alborapena eta antzekoak, ezta? Eta kasu honetan tamaina ba erabakigarria da, bai? Konputazio ahalmena eta entrenamendurako datu asko izan. Geroz eta datu gehiago, hobeto, bai? Oraik badauka aurreko arkitektura neuronaletan sare neuronal bat, bai? Hizkuntza eredu neuronal bat. Eta euska 150 milioi parametro eta 350 milioiko korpus bat, bai? GPT-3 zer dauzka? 175 bilioi parametro eta 300 billion hitzeko korpus bat, bilioiak. Eta GPT-4 ez dago sartuta, baina ja, eta ez dituzte datuak eman, baina esaten dute trilioi eta hitz egiten ari garen. Bai? Bai. Osa, hori da, daukagun, aurrean daukagun
panorama, momentu honetan. Hemen gaudegu, eta hemen dago GPT. Hurrengo diapoa. Eta da, ja lehenela, hau da benetakoa. Hau da benetako irudia, hemen gaudegu, eta hor dago GPT. Orduan zein da momentu honetan daukagun erronka hondienetakoa, euskararekin, ez? Ba, belaunaldi berri honetan ongi kokatzea eta ikertzea, nola ikertzea, ba, konputazio almen txikiago erabiliz eta entrenamentu datu gutxiagoak erabiliz. Hori da gure guk egitea tokatzen zaiguna, hizkuntza gutxitu askori ere bidea erakustea. Izan ere, sekula ez ditugu izango ingelesak edo teknologika handia dituzten almenak, ez korpusen aldetik, ez konputazioan almen aldetik. Ez da? Eta hori da momentu honetan daukagun nolabait egiteko garrantzitsuena. Eta erakutsi dugu gai garela eta bueno, ba, bide horri heldu beharran gaude. Bueno. Alde batetik hau, adimen artifizialak bueno, ba, zenolako paradigman gauden, ba, bueno, horrenko kapena saiatu naiz egiten. Ez dakite ongi lortu da, baina bueno, hori da datorkigun mundua, bai? Bestetik, hau da, puntuz behatokiak ateratako datuak euskaren erabilera interneten, bai? Zein den momentu honetan. Ustet importante dela hori ere kokatzea. Eta ba, puntu eus domenioan euskaren presentzia 165% gutxi gora bera, baina .com eta .es nagusienak direnak, hemen Euskal Herrian, euskaren erabilera, euskaren presentzia webun horietan 108% eta 106% da. Bai? Eta oro har, ba, 2015an 116 balin bat zen, ba, bueno, ba, 2022an 114%, bai? Horren bueltan gabiltza, 114, 115, hori da Euskal Herriko webunetan euskarak duen presentzia. Euskal Herriko webunetako hizkuntza lehenetxiaren konfigurazioa, da zuk lehenetxi dezakezu hizkuntza batean edo bestean, euskera lehenesten dutenak 5% dira. Erabiltzaileentan euskera lehenesten dutenak 4%. Beraz, erabilera nolabait 14%koa eta lehenesten dugunak edo behintzat ekintza aktibo bat aurrera eramaten dugunak 4%, 5%. Ez zait erraz egiten baloratzen asko den, gutxien, baina ikusi eta ingurune digitalak duen presentzia, adimen artifizialak ekarriko den bultza, ez du ematen datu onak direnik. Bueno, adimen artifizialaren aro berri esplikatzen saiatu naiz, euskaren presentzia ingurune digitalean mintza datu batzuk ematen. Eta honek nola eragiten du gure interakzio edo gizarte sisteman, ez? Garbi dagoena da gauza bat, eta orain arte ohikoak edo nagusi izan diren interakzio eta sozializazio eta komunikazio paradigmak aldatzen ari dira, ez? Hori denok jakitun gara, ezta? Ba, bai, familiak edo bai hezkuntzak edo komunikabide orokorrak bestirela gai, ez garela gai, ba, orain arte nagusi edo erreproduzitzeko gai ginen balio hiek, ba, berriz modu egokian erreproduzitzeko, ezta? Eta euskararen aldekotasuna, euskarekiko atxikimendua bada balio,
balioietako bat, ez? Ez, askotan aipatzen da, ja jende ez da batzarretara etortzen, ez dakigu nola, zaldu, bai? Horrek zer esan nahi du? Ba, bestelako interakzio eta komunikazio sistema batzuk ari direla nagusitzen, bai? Eta balioak beste toki batzetatik datozela. Ez du esan nahi horrek desagertu direnek, bai? Baina zer ekartzen du eraldaketa digitalak eta adimen artifizialak? Bektore hori azeleratu egiten du, bai? Areagotu. Osea, eraldaketa global horretan bangentu zen adimen artifizialak eta gizarte teknologizatu batek hori areagotu egiten du, bizkortu, bai? Ordu, hipotesi bada, ba, gizarte eredu horreruntz goazela, bai? Edo joan gaitezkela. Ezaugarri batzuk jartzearen. Interakzio eta komunikazio joerak aldatzen ari direla esaten dugunean, zer ari dira aldatzen? Ba, sare sozialak nagusi, bai? Sare sozialetan komunikatzen gara geroz eta gehiago, eta bitartekaritzak, bestelako bitartekaritzak, orain hartoikoak izan direnak, ba, desagertzen ari dira, ez? Espazio fisikoak desagertzen, eta nolabait espazio individualizatuagoak, likidoagoak, atomizatuagoak, ba, nagusiagoak. Internet ere nagusi, internet bidezko kontsumoa arlo guztietan, eta horretan ba, ikusentzunezkoen edukia geroz eta gehiago. Ezta? Euskarazko edukien pisua kopurutan kuantitatiboki gora joan daiteke, baina pisu erlatiboa galtzen. Eleanistasunak ere garrantzia handia hartzen ari da, eta gazteek belaunaldi berri ba, kompetentzia linguistiko hobeak dauzkate eta hizkuntza askotan hobe moldatzen dira eta euskararekiko atxikimendua ba, leuntze bat ekartzen du eta hizketaren indarrak ahots bidezko interakzioak eta ahots bidezko komunikazioak ba, pisu handia hartzen ari da. Momentu honetan interakzio eta komunikazio joera horiek ikusten ari gara. Eta aldaketa teknologikoa, aldaketa teknologikoak nola eragiten duen horretan, ez da? Ba, geroz eta sistema teknologiko hobeagoak ditugu, GPT-arena ikusi besterik ez da, eskuragarritasuna, oda geroz eta eskuragarri izango ditugu ere, merkeagoak izango dira, eta bilatuko da erabilera masibo bat. Edukien kontrola ere, galtzeko joera bat egon daiteke, askotan aipatzen dut hau, baina tokiko edabideetara jende askok deitzen du esanez, ze gaizki idatzi zuen albiste hau gaztelaniaz. Ba, jendeak eduki horiek gaztelaniaz kontsumentzen ari dalako, Google Translateek edo Facebookek jaitzuli egiten diolako edo horrela daukalako aktibatu. Eta orduan eduki horren kontrola galtzen duzu, beste batek ematen dio edukia erabiltzai horri. Hizkuntza faktorea, hizkuntza kasu horretan interfaze bat edo dispositibo digital huts bat bihurtzeko arriskua da, oda edozein teknologikak emango didan, ez? Azal hori, bai? Eta gero azkartasuna, bai? Posgeak eta adimen artifizialen aurrerapenak haudena azkartzen dute. Orduan, hau dena ikusita, zer nolako hipotesi planteatu ditzakegu, zer nolako eszenatoki etorri daitezke gaur egun. Eta horrek ere nola ere egingo du, ez? Belaunaldi berrien hizkuntzaren erabilera. Hau dira hipotesi batzuk, ez da erabat, ez da bazterketa analisi zientifiko bat egina, baina bueno, hipotesi batzuk ba, planteatu nahi ditudanak. Eta lehenengoa, txunia? Pasak ez horrekoa. Bale. Esan dugu ez da, GPT-ak eta olako sistema generatiboak dira, hizkuntza sortzaileak dira. Hizkuntza sortzen laguntzen digute.
lagunduko digute geroz eta gehiago. Hipotesi bada, ba gutxiago idatziko dugula bai euskeraz eta bai bestelako hizkuntzetan, eta ba makinak idatziko dutela gure ordez, bai? Geroz eta gehiago emango dela planteamendu hori, ez? Nik baino hobeto idazten badu, ba zertako idatziko dut, ez? Ba, hori eman daiteke, bai, itzulpen automatikoarekin gertatzen ari da hori. Vale. Ahots bidezko eta itzulpen bidezko sistemak oso onak baldin baditugu, ba euskara ikasteko, hizkuntzak ikasteko motivazio instrumental hori ere desagertzen edo ahulduz joan daiteke. Oke, zakezu hizkuntza bat ikasteko asmo on bat, baina bueno, baina instrumentalki ez baduzu behar, eta bueno, ba udal batean ere gerta daiteke, ez? Ba bueno, ba naiz eta gaztelaniaz idatzi, ba gero ondokoak euskaraz ulertzen badit, ba bueno, zertako ikasiko, ez? Hori ere bada hipotesi bat gerta daitekena. Hirugarrena, teknologia guen atzeti dauden Big Tech eta atzeti dituzten estatua handien boterea eta legia politikoa handitzen. Teknologiaren kontrol txikiagoa, bai? Eta gaina disruptiboak diren teknologia horien teknologietan ba, autonomia gutxiagoa. Lehen esan dako hizkuntzak kodeak edo interfaze hutsak bihurtzeko joera bat egon daiteke. Ez dakigu nork idatzi duen, gure hizkuntzan jasotzen dugu eta horren kontrolaren galera bat dakar. Eta horren aurrean zen nolako hau dira nolait estrenatoki ez dakite negatiboak edo aldaketa handiak ekar ditzakenak, baina horrek ere ekar ditzake bestelako aukerak, ez? Eta da ahozkotasunak indar handiagoa hartuko duela eta bertan segurazki jarri beharko dugula orain arte jartzen dugun baina indar handiagoa. Euskara ardatz eta euskara lehenesten duten eskaintza eleaniztunak egiteko aukera daukagula inoiz baino gehiago. Hau da, nik euskeraz egin dezatek lasai asko, zeundokoak ulertuko nau. Bai? Itzulpen eta askripzio sistemen eta bikoizketa automatiko sistemen bidez. Zehitzaki dago euskeraz ez egiteko. Bazen euskeraz egitea, etengabe, ondokoak ulertuko du. Bai? IGG alorrean eta botere hori behintzat lehuntzeko lanean jarraitu behar da eta oso importantea da hizkuntza eredu neuronal sortzaileetan gure teknologia propioa eta gure ekosistema indartu behar da bai ala bai eta gainera beste hizkuntza askorentzat bide erakusle izan gaitezke. Eta, bueno, azkeneko diapoa, ez? Nolabait gogeta bezala, ez? Ez dakit, bizimodu teknologizatu, atomizatuetan, seguraski daukagun egiteko garrantzitsuenetako bat hori da, ez? Motivazioa eta atxikimendu hori indartza, ez? Horrek ez du esan nahi ingurune digitalean indarra egin behar ez dugunik, baina hor indarra handi egin beharko du, baina bestelako espazioetan nun aukera handiagoak ditugun, itzuli ezin den hori, Eduardo Apodakak esaten duen hori, ez? Itzuli ezin den hori afektibotasuna txikimendu horretan jarri beharko dugu indarra, ez? Eta euskalgintzaren egitekoa segurazki datozen urteetan, hor indarra egitea izango da eta hori lantzea. Eta hemen bukatzen da nire saioa.
Entzun dizut, baina ez dut oso ondo ulertu zergaitik ahozkotasuna indartzea karriko duen adimen artifizialak edo piskatori garatzea galima daukazu. Bueno, ekarriko duen baino, iruditzen zait, olako tresnek, hezkuntza, adibidez, aukera ematen badute, ba, idazkuntza hobeto lantzeko, edo asko zerrezago egiteko, seguraski, ahozkotasunean, ahozkotasunaren erabileran, jende aurrean komunikazioan, jende aurrean hitz egiteko gaitasunetan, jarri barko dugula indarra handiagoa. Bai? Hau da, orain arte batez ere praktikak orientatu dira ba, ongi idaztera eta abar, eta ahozkotasuna esaten da, ez jende aurrekotasun hori ba, galdu egin dugula. Ez? Horregatik nione, izan daitekela hipotesi positibo bat horretan indar gehiago jartzea. Eta gero, ahots bidezko interakzio sistemak ere areagotuko dira. Orduan, ahotsa geroz eta gehiago erabiliko dugula, ba, bueno, neko nabarmen geratzen ari da, gero podcasten erabilera asko zaundiagoa da, eta orduan, bueno, gaztea ikusten dituzu, ez dute, oso gutxi azten dut, den audio bidez, nik nire alabak ikusten ditut, eta dena podcastak bidatzen dizkiote elkarri. Besterik? Urrengo saioari eutu noia, eskerrik asko, Josu. Zuei.